Katalunia estatu bat izatea nahi duzu? Eta hala balitz, Katalunia estatu independentea izatea nahi duzu? Hauek dira Kataluniako printzipateko herritarrek 2014ko azaroaren 9an erantzute aukera izango duten galderak. Mas presidenteak iragarri zuen atzo, Kataluniako herritarrek irrikaz espero zutena. Katalunia estatu independente bat bihurtzeko herri galdeketaren data eta galdera. CiU, RC, ICV eta CUPeko ordezkariek onetsita egin zuen iragarpena. Masek, hau da, gehiengo parlamentario oso zabal baten babesarekin hitz egin zuen. Euskal Herria Bilduk arretaz eta interes handiz jarraitu du herri kataluniarrak abian jarririko prozesu demokratikoa. Erabakitze eskubidea gauzatzeko, Katalunian emaniko aurrera pauso bakoitza oso positiboki baloratu izan dugu eta urrats eta ekimen horien parte ere izan nahi izan dugu. Herri konsultetan begirale gisa parte hartuz, zein iragan irailean bia katalanean parte hartuz adibidez. Horrela bada, Euskal Herria Bilduk oso positiboki baloratzen du herri galdeketaren data eta galderak iragarri izana. EH Bilduren iritziz 2014ko azaroaren 9an, printzipatean, Katalunian, egingo dena ariketa demokratiko bat izango da. Kataluniaren etorkizunaren inguruan erabakitzeko aukera izango dute herritarrek. Euskal Herria Bilduren iritzia argia da. Kataluniako herriari soilik dagokio bere geroaren inguruan erabakitzea. Horrela bada, gobernu espainiarrak zein Partidu Popularrak PPek eta PSOEko ordezkariek atzo eginiko mehatxuek estatu espainiarraren esentzia antidemokratikoa baizik ez dutela agerian uzten deritzogu. Estatu espainiarrak egin behar duena da oso sinplea. Galdeketa errespetatu, kataluniarrek erabakiko dutena errespetatu, eta kitu. Euskal Herrira etorrita gure bide propioa garatzeko beharra ikusten du Euskal Herria Bilduk. Erabakitze eskubiderako Euskal Bidea garatu behar dugu Euskal Herrian. Horretarako, Euskal Herriko eragile guztiei eskua luzatzen diegu, oinarrizko eskubide demokratikoa den erabakitze eskubidearen gauzatzerako, gure bide propioa zehaztu eta garatzeko.